Iepa! Gabon, kuadrilla! Payaso que te hola itituen, ez da? Hola, Bueno, Juan, bizkarra eman da esintzate hon. Gustavo Sofa ere, Sofari buelta, eman behar aldi hau. Hola, xe. Adiós. Ez, hola. Beste aldea. Hola. Horrela. Iepa. Hola, xe. Horrela xe. Atzazio. Marka, ondo jarri. Ondo altzate hoi? Beharki, kate horin. Zuek, nik ez egin, zer egin nahi duzuen? Bueno, galderak egin dituk, ez da, Xabi? Bai. Oain Batzu, bai. da serio de tartia. Vale. Baina tretxorradak eta Segovia arkumia oso altzeo, no? Oso, kotxinilla. Areaño junda vegetariano afado Txerrikumia. Area junda vegetariano afari emantzuen. Gure esate ba, kotxinilla eta jamoia de puta madre eta, zera. Falafel a tope. Falafel. Bueno, a ver, joku txikia tingo deu. Guk hemen, ikustezue, kontrako testa da gaula. Eta zuek aukeratu zenbakia, eta guk hemen atzen jartzeuna lehetuko deu. Zuek erantzun beharra, eo joku txiki matin beharko deu, bueno. Guk ez dakik, oso ondo zer da hemen atzen. Bai, guionista betetzen joe panelak eta guk guain, ba... Bai? Asi, venga, Javi, bota zenbakia. Bota. Hostia. Hostia, ez da saltzen. Venga, lehenengo tia xiko bat jo. Bi, zenbakia, A ver. Erantzuna bada, Javi, astean 3 aldiz. Zein da galdera? Galdera? Dutxatu. Astean 3 aldiz, dutxatzea. Hainbeste bai? Hainbeste. 3 aldiz dutxatzea izaztian. Ni hola, esaten dik, emaztiakola esateit. Astean. Gutxinez irutan dutxatzeko. 2 minimo eta 3 ja, ba, ondo onargarria. Astean zenbat Lanbatetan edo... Ez, asteburutan ez, asteburutan aparte. Astean zenbatetan dutxatzea 3 aldiz. 3 aldiz. Gutxinez, 3 aldiz. Venga, bota beste bat. 6. A ver, jo behardek gitarri gabeko gitarra solo bat. Air gitar esaten da noitako zea. Air gitar, oide, air gitar, air gitar, bai? Venga, altxai, eta venga, solo, baina intentzio guztiekin, A tope, ez? A tope, venga, ja! Ja, ben, sofa gainero jarri beharko ja. Hola, bukatzea normalen eszenario gainen. Bai. Eki, ondo zior. Venga, bota beste bat. Bota. Beste bat. Ni, bosgarna. Bosgarrena. A ver. Freddie Mercury hilda eta Elton John bizirik. Musika munduaren injustiziaren beste bi adibide. A ver. Fari hilda. Rafaela Carrà. Eta Rafaela Carrà bizirik. Bizirik eta sasoian. Oso, zior. Ondo, beste bat, bota. Ignel de Xavier. Ez, nik paso. Segi, Javi. Bea, 3. 3. A ver, turuta hartzuzak, turuten utziak. Hemen. Ahí ba. Eta bain, jo behardek, Alferraren astea kantaren bersioa egin turuta egin. Ba, ja! Boten eki! Ondo zehor. Iretzen da. Laugarrena. Erantzuna. Hau da. Bai, aitortzen dut, gustatzen zait, eta zer? Zein da galdera? Aila, hostia, oideka. Bai, gustatzen zait. Txorixoa nozillakin. Txoixoa nozillakin. Txorixoa nozillakin gustatzen zait, bai, aitortzen dut. Rotu erdi hau. Ni uste ni berriz Elfari esan behar gola. Nahiko india, ja, Fari. Hola, nire gustatzen zaiak, Txoixoa o Elfari? Ez, txoixoa nozillakin. Ni nozilla baino txokolateakin hartu izan dut, baina nozillakin, ostia. Probauzak. Txerrik egin. Bota, Javi. 9. 9. Venga, Javi. Dentista, bai, hau kurisoek. Oh, mira. Hau, Boi, ama. hau jarri beharkoek. Hale, nola, hau. Espainiak eta sartu? No, joder. Hola. Oidek, oain... Eta orain zer? Oain inbiardek kantatu ibuprofeno goizak. Ja! Wow, intzago! Ez da zaila izialztea, nik errezuzten dutetik.
Hostia. Hidrogen asko goizetan! Venga, Iñaki! Amargarna. Bukaera gutxuko da, amargarna. Vale, sortzi. Ara. Venga, sortzigarrena. Erantzuna bada. Hori inoiz ez dut probatu, zein da galdera? Txoixoa noziakin. Venga, amargarrena. Turutaban, ibuprofeno goizak. No me jodas. Bai, hoxe. Eta gu kantatu ingo jau. Bai, estribillo eta, eh? Zue jota gu kantatu ingo. Venga. Ez da zaila bizioa guztea, nik errezusten dut beti. Ibuprofenozo goizetan. Bueno, aizue, ni beste galdera bat egin nahi dizuet. Zuek pekatu asko egiten alduzue? Pegatu? Pekatu. Pegatu, dexente. Bai. Seguro ni bai. Uzten dizkuenak. Eutsi horri. Ik alartza. Ni gutxi. Oso txintxoa, jo. Igaldik joan denak. Taik? Bueno, nik ezin duelako. Bueno, aizue, bere alaxe jarraituko dugu zesatekekin, kantatu egin behar digute, noski, jo eta kantatu egin behar digute, geroxeago. Orain, bekatarien batasuna.